Núñez, quinto base. Ortosic, quinto base. Gaur berriozarren bilgune feministan 15. urte aurrena ospatzen ari gara, beraz urte betetze eguna dugu. Eta, bueno, baliatu nahi izan dugu egun hau alde batetik, bai inguruan esan den bezala, gure betaurreko umore horiek fintzeko, zorrazteko, garbitzeko, ez? Piskat, tartean behin beharrezkoa dela, eta guk bi urterik behin hartzen dugu horretarako tartea, piskat, gure bidearen analisia egiteko, aurrera begira ere kokatzeko, ez, man ditugun erronkak, harri koskorrak, eta, bueno, eta horrekin batera, ba, aprobetsatu nahi dugu elkarrekin boteretzeko eta eztabaidatzeko. Kondarrun ez, pixkat berri zendatu genuen gure norabidea eta gure estrategia feminista, eta hor Euskal Herriaren burujabetza feministaz hitz egiten genuen, eta horretarako gaurdanik martxan jarri behar genuela trantsizio bat, ereduaren trantsizio bat feminismotik, Euskal Herritik eta bueno, eta borroken intersekzionalitate horretatik. Horretarako gure ustez behar beharrezkoa da boteretze feminista bat ematea, hau da boterea oinarrizko baldintza da trantsizio hori auspotzeko. Eta botereaz ari garenean ari gara, bueno, gure botereaz eraikitzeaz eta baita ere botere guneak eskuratzeaz, ez? Baino ezinbestean botere eraldatzaile eta herritar eta feminista batez ari gara. Eta baita ere, bueno, mugimendu feministaren indar metaketari eta sendotzeari lotuta doan boterea da interesatzen zaiguna gaur. Iargiari begira norbaitek ez altuenea. Indar bat dabilor. Indar bat dabilor. Indar bat dabilor. Indar bat dabil hemen. Indar bat garagu. Indar bat dabilor. Lekitzotik eta Bermiotik gatoz, osea, super urrundi. Etiko leloaren betiko leloa tailerrera etorri gara. Eta helburua da, ba, konturatu gara edo, bueno, ariño behaznartu izan dugu, ba, leloak askotan errepikatzen dizela. Eta oneri ba, pare ba, buelta emoten etorri gara. Euskat, irudimena lantzen be bai, gure iztegizak barreztatzen. Eta, bueno, badauz gauzak urteten. Darbadabil hemen, darra daukagu. Darbadabil hemen. Arratsaldean tailer ezberdinak egon dira aukeran eta justo ni tokatu zait dinamizatzea gorputza astindu mugimendu tailer bat egin dugu. Gure kasuan ibili gara bi ordu eta piku gorputzarekin beste harreman batzu bilatzen, bai norberak bere buruarekin eta bai eta kolektiboan, espazioan harrakatzen esploratzen pixka bat orai. Eroso, konfientza gure buruan gan, taldean gan, saula oso jeu. Eta pozik.
pozgarria izan da ere goizean nolasiaren biltzen Euskal Herriko emakume ezberdinak, bostegun emakume inguru egon garela ba, Berriozarko areto, eskolako areto nagusi hori betetzen, eta benetan bueno, ba, bizipen ezberdinetatik eta esparru ezberdinetatik egon diren ahotsak ba, bueno, ba, egin dugu dela olako mapa bat, ez, non gauden orain, nondik begiratu nahi diogun aurrera begira ere, ez, Euskal Herri buru jabe horri ekiteko, eta bueno, ba, sentipena oso beroa izan da, oso berezia, eta hemendik aurrera ere, bueno, ba, bagoaz gure berrietara ere bai, bueno, ba, pila kargatuta, eta bat garela ere, eta indar bat garela, ba, soinean izan da. Indar bat, dabilor. Indar bat, dabilor. Indar bat, dabil hemen. Indar bat, garagu. Indar bat, dabilor. Bizin duazen, gauaren argitara bildu ginenian. Hortozik induazen, norbaitek ilargiari begira. Hemen gaude sormena iruditegi feminista tailerrean. Gauza interesgarria eskatratzen ari da. Bai. Mentatzen ari gara, gustora. Eta hori, goizeko mai ingurua oso, oso interesgarria, ere bai deia kustut ateratzen ari direla goizeko mai ingurutik tailerretarako. Asi que, bueno, dena lotua dagoela eta jarraitzen dugula informazio guztiarekin lanean. Garba dabil hemen, darra daukagu. Garba dabil hemen, darra garagu. Garba dabil hemen, darra daukagu. Garba dabil hemen, darra garagu. Biluzik, kindoazen. Feminismoari aginka. Indar bat dabil hemen, indarra daukagu. Indar bat dabil hemen, indar bat garagu. Indar bat dabil hemen, indarra daukagu. Indar bat dabil hemen, indarra. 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 Oinez, kindoa zen. Kindoa zen. Hortozik. Doazen, hortozik indoazen. Biusik, indoazen. Biusik, indoazen. Oinez indoazen, kateme arte jatu ertzera, arrimatu zirenea. Oinez indoazen, iargiari begira, norbaitek ez hau zuenea.